hasieran, bueno, naiz pizka urduri jarri nintzen, zeren ez bueno, entzun zenuen zeo zer, baina bueno, egia ez nuen krei sinisten. Eta bueno, ja atxeden alditxo bat esan zinen hori pentsatzeko, eta ja datorre beste egunean ja esan genuen bai. Bai, egingo hori, izango naiz pentsupinera, bai. Orain bai, pozik nago, bai, nahiko pozik. Hainbeste jente niri botatzea oso pozik. Usten duenean, hori, lana obligatorioz, pues hori, atera nuen hemengo jardinak, larrategian zaintzea. Eta jartzeko landareak, zeren ez egoen ja landaririk, zeren hortuak egin zenuen hemen eparantzan, eta hori ez zaie gustatzen. Hemen hortuak dugu edo zein lekutan, baina loreak ez zain beste. Orduan horrezegatik, eta zugaitz asko jarri dugu, zaindu dugu batez ere zaintzea, zeren kostatzen zai hori lurartzen horrezegatik, eta asko. Hemen eparantzan jardineretan, kanpoan orain, bueno, edozein lekutan jartzen dugun. Batzutan zaintzen du jendea ere, pero kostatzen zai. Eta poliki lortu dugu. Normaletan laguntzen du beste konpainera bat, beste laguna bat. Maripaz deitzen dela, Maripaz Robina. Que ez da animatu, baina ea ber balkoian aterako da nirekin, ea ber. Eta bi artean eta beste jende puntuala etortzen den edo zuloak egiten, gauza hori, puntualak, gauza puntualak egin. Bueno, pues esa jende hori eta guk batez ere, guk jarri dugu hori, jarri dugu loreak eta zaintzen dugu, eta jarraituko dugu leku berdinetan kiaia, baina ondo, hobeago jarri. Egin dugu jardin vertikal bat, muraia atzean ere nahi dugu pizka bat gehiago jarri. Baina kostatzen zaigu, pues hori, jendea mentalizatzea ez dugu moztu behar, ez dugu moztu lorea, bueno, baina moztu arbola edo landa, pues ez du behar, porque ez du ezertarako balio, eta gainera egiten du faina bat. Baina lortzen ari gara, poliki-poliki. Bai. Komentatu dugu gazte asanbladarekin, aber nola prestaten dugun hori txupenazorena, eta gero alkate Andrea, ea ber, behar du zeo zer nire laguna, edo, oza, nire laguntza edo beste gauza. Ez dakit, orain berria naiz, eta animatzeko jendea, ateratzea gauzak egiten, eta partizipatzeko gauzak, herriko gauzak, batez ere, hori, animatzeko jendeari ateratzeko.